Gaurkoa Euskararen nazioarteko eguna dugu, eguna handia, gure hizkuntzaren eguna, eta noski instituzioek ere hala tratatu behar dute, egun handi eta garrantzitsutzat. Gaurkoa ospakizun eguna da bai, batez ere Euskaltzale eta Euskararen gizarte erakundeek lan handia egiten dutelako Euskararen normalizazioaren alde. Hemendik gure eskerrik beroena eman nahi dizuegu. Baina aldarrikapen eguna ere bada. Euskararen konpromisoa eta sustapena aldarrikatzeko eguna. Euskararen normalizazioa aldarrikatzekoa. Udalak erantzukizun zuzena du Euskararen normalizazioan. Ezin du hizkuntza politikaren ardura bere kudeaketa politikotik kanpo utzi. Izan ere Euskarak normalizatuko bada, herritarrak aktibatza behar du, baina baita hizkuntza politika bat ere. Zentzu horretan, udalak konpromiso sendoak eta erabaki ausartak hartu behar ditu Euskararen alde. Euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatu behar ditu, Euskararen arnaz guneak edo espazio sozial Euskaldunak bultzatu eta indartu behar ditu, herritarrengan Euskararen aldeko jarrerak sustatu, hiztun berriak lortzen lagundu, Euskarazko aisia sortu eta bermatu, eta abar. Izan ere, Euskarak eta horretako neurri eta ekimenak behar ditu, konpromisoa sendoak. Guretzat, egunero izan behar da Euskararen eguna. Gaurkoa, baina baita gainontzeko 364 egunak ere. Gaur aldarrikatzen dena. Urteko gainontzeko egunetan gauzatzeko konpromisoa hartu behar dugu. Bukatzeko, gonbidatzen zaituztegu Euskaraz bizitzeko konpromisoa hartzera. Dakienak edonon, edonerikin edo noiz erabiliz. Ripurdi dakienak euskarak erabili eta hobetu. Eta ez dakienak euskaraz ikasi. Mari Carmenek bukaren esan duen hori oso ondo laburtzen du Pirritxi eta Perrotxen kanta honek. Ez ezagun bat baldin baduzu, mintzakide buruz buru, egin zaiozu euskaraz eta behar bada jakingo du. Atzerritar bat tokatuz gero, hurbildu euskaraz behintzat, zeren bestela ulertuko du euskara ez dela beretzat. Euskaraz mantxo ari den norbait, arro ez aurre badaukazu, hitz egiozu euskaraz mantxo, opari bat egiozu. Norbaitek esan badizu, euskaraz ez dakit hitz egiten nik, ohartu zaitez, ez dizu esan entenditzen ez duenik. Naiz asko maite, naiz oso geure, sentitzen dugun euskara, inork agindu gabe erdaraz sarritan geu hasten gara. Ez azu egin hainbeste duda, zeurea euskaraz esan. Edukazio gehiagizkoak euskara galdu ez ezan. Egiezu euskaraz, Pirritx Porrotx eta Marimotox. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Xiberun bagaire, eta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdi eta Nafarran. Guziok gara euskaldu, guziok anaia gara. Naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu hizkera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Herri bat dugu osatzen eta gure zakarbekeriz. Ez daigun utzi hondatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, Euskadi askatzeko oraintxe dugu aukera. Araban bagare, Gipuzkun bagera, Xiberun bagire eta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdi eta Nafarra.